sarrera polita egin dugu, bai ala ez? Aho zabalik utzi zaituztegu, Ezta? Ba, erabakita dago. Gazteiz guztiak ala eskatuta, berriro sartuko gara! Oso ondo, Manisa, zuk daukazuko egin. Eta orain hobeto, Jabadabadu! Lehenengoa baina hobeto atera zaigu, ezta? Aizue, beste sarrera bat egingo dugu, ala txirri, mirri eta txiribiton artista arruntak ikusi nahi dituz. Oi, Pepillo, txirri ikusi nahi dute. Eta mirri. Eta nor gehiago ikusi nahi duzue? Yepa, María Antonieta! Yepa, María Antonieta! Aizu, Matisa, zorabiatzen hasi naizela uste dut, ze doble ikusten dut. Ez, ondo zabiltza, bikoiztuta etorri dira, fotokopiatuta. Bikoiztuta, fotokopiatuta eta sasoi betean! Horixe, eta hori ospatzeko, parranda sekulakoa egingo diegu. Atera deno zapiak, gora zapiak, eta denon artean abestuko dugu, Zapi Zuria! Zapi Zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi Zuria aurrera, Zapi Zuria atzera. Zapi Zuri honekin jolasten gera. Bailazo aldrebesena, mirrik irtena, barreta izekarako bat dukemena. Zoro txikita biurri, horrelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, builanka elkarri. Zapi Zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi Zuria aurrera, Zapi Zuria atzera. Zapi Zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun, berak apurtu. Buxusena nahi bat dugu, berako gertu. Inongo gerrasirik ez du, Guztiak lokatzen ditu. inork nahi badu aspertu, txirri
herririk deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera. Zapi zuria atzera. Zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko. Mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko. Lasaitasunari uko. Herri honetako inor ez aspertuko. Zapi zuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera. Zapi zuria atzera. Zapi zuri honekin jolasten gera. Konturatzen alzarete nor naizen? Bai? Nor? Bond! Mirri Bond, agente sekretua. Kontxo, ara nor dagoen hemen? Baionako subprefekta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Barkatu txirrispio, Barkatu, baina Mirri Bond nau, detektibe, hau sarta! Hau isilik! Hau kontatu berrazebe, Aizue, harrigarria, Mundu guztiak daki, ni naizela Baionakoa, ezta? Esan diat, begira. Baionako subprefekta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Bai, Matixari kontatu berzio, guazen. Matixa! Entzuna alduzue, Zer deitu didaten, Subprefeta, ni pentsare, mundu guztia daki, Mirri Bond, agente sekretua dela, gutxienez, tenientea. Begira. Ai, ama! Baionako subprefeta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Azitxura! Kasketa burua garrita Aizue, nik ez dut Baionako subprefeta izan nahi. Don Peguana! Nik
nik zu ezagutzen zaitut. Badakit nor zaren, badakit, ez du. Baionako. Subprefeta? Exactamente! Baionako Subprefeta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Ojo, eta ojo, Gaizki hasi gara, Gaizki baino kerrago. Oso gaizki! Kaifas, kontuz, Polizia zorrotza nauketa, Bai, ala esan diate. Oso zorrotza zarela. Horixe, tenientea eta abaltzisketakoa. Gezurra! Baionako Subprefeta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Akabo! Nik ez dut Baionakoa izan nahi, eta ez dut subprefeta izan nahi. Eta martxot bai jarraitzen badugu, denok atxilotu egingo zaituztet. Delinkuente mutua. Bentsatik ez duk memelokeriarik esan alizango, Baionako subprefeta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Baionako subprefeta, buruan duzu kasketa, zuretzat itxusi baita, Euskal Herriko buneta. Triste nago! Pelas, triste zaude, ezta? Bai, oso triste nago. Oso kutrea da Baionako subprefeta izatea! Adiós. Aserretu egin zara, txikitin. Subprefeta, eraso bizia! Traidoren askanteak aurpegian barrein diazueta. Tira. Bai, txibiton. Arrazoia du, begira, begira mirri. Zerbait kantatuko dugu, eta horrekin segituan pasako zaik, Bai, ze kantu ingo diagu ba? Ze kantu ingo diagu ba. Adibidez, Baionako subprefeta. Ni pentsar! Zeintzua izan nintzen.
Seintxoa izan nintzen jaio berria, ez gogoratu arren ez dut antzia, aitaren lastantxoak amaren irria, hor daude, oraindik, nigan biziak. Seintxoa izan nintzen jaio berria, ez gogoratu arren ez dut antzia, aitaren lastantxoak amaren irria, hor daude, oraindik, nigan biziak. Bizitzaren kurpilean, batzutan aspian, bestetan gainean. Orain hasi egin naiz umeko eskorra, batzutan hori ere nahiko egoskorra, tarteka ere bada niretza xingorra, alare, ni beti, buru gogorra. Orain hasi egin naiz umeko eskorra, batzutan hori ere nahiko egoskorra, tarteka ere bada niretza xingorra, alare, ni beti, buru gogorra. Bizitzaren kurpilean, batzutan aspian, bestetan gainean. Urte gutxi den barru bihurtuko naiz gazte, heldua izateko ez da falta inbeste, bizitza ona izango dut alaxe uste. Horretan, neroni, banaiz lankide, urte gutxiren barru bihurtuko naiz gazte, heldua izateko ez da falta inbeste, bizitza ona izango dut alaxe uste. Horretan, neroni, banaiz lankide, bizitzaren kurpilean, batzutan aspian, bestetan gainean. Zahartu egingo naiz eta simurtu, ajeak tanekeak ziurrugaritu, noiz baitere hilko naiz hori seguru, esango, dutagur, merezi izan du. Zahartu egingo naiz eta simurtu, ajeak tanekeak ziurrugaritu, noiz baitere hilko naiz hori seguru, esango, dutagur, merezi izan du. ¡Hola! Wolfgang Amadeus Mozart! Uy, ahí está.
Wolfgang Amadeus Mozart ikusi duzute? Wolfgang? Wolfgang! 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 Aita! Wolfgang, zer ari zara? Jolasten? Wolfgang, piano. Wolfgang, sonata. La beso morro, ez ditula ibili. Falta baitaio, atzeko hankatxori. La beso morro. Wolfgang! Zer da hori? La mujer del cerdo hori. Sonata? Wolfgang, sonata. La beso morro, ezin dula ibili. Falta baitaio, atzeko hankatxori. La beso morro, Wolfgang! Zer da hori? La mujer del cerdo hori. Sonata? Wolfgang, sonata. Bai. Goizetan egunon, eta gauetan gabon. Wolfgang! Zer da hori? La mujer del cerdo hori. Wolfgang, ona! Wolfgang, zer da hori? Doraemon. Doraemon! Wolfgang, sonata! Jo, es que, sonata, da! Wolfgang, sonata! Ez eta sonata ez, Doraemon, baiet! Doraemon! Kitxo! Wolfgang, sonata! Doraemon! Sonata! Doraemon! Sonata! Doraemon! Sonata! Doraemon! Sonata! Sonata! Doraemon! Wolfgang, zigortuta! Aita! Zer? Partitura! Partitura eta zigortuta. Goizetan egunon, eta gauetan gabon. Ilargiko lehioan Nobita eta Doraemon. Zirire, ametxan... Wolfgang! Kategorizko lekua. Hau geltoki polita. Hau geltoki ederra. Bai. Ia
zerutiarra. Hainbeste ere ez duk, Baina hori bai, gurea, esklusiba. Hori bai, alaxe da. Hori txibiton, eta nahi dugun aldetik, ibili gaitezke pasian edo iguazio. Eretik egin daiteke, hau, zabalera. Mira, hemen igotzeko. Hau Zingotan jartzeko. Hemen, dantza egin nahi dela, dantza egiten da. Miren monumentoa. Txagarria. Txizaiteko ere baliorik hemen, Korrika egin nahi dela, jo. Eta hemen, zuaitz bat jarriteke, xagarrondo bat. Oi, hau geltoki ederra. Hopela, geltoki moñoñoa, Bai? Alaxe da, leku hau zerutiarra da. Hainbeste ez, baina hori bai, gurea, esklusiba. Alaxe da. Badi joa txiribiton. Pelaz, txirrizpio, potoloak alditen badik, gubiontzako oraindik ere leku gehiago izango Leku diago. gutxi orain gehiago. Ara. Seituk, Ara! Seituk, Ederki, gureak markatzen. Ai, Hopela, ai. Txiribiton, potolo, zilekoa. Txiribiton, eskuzabala itzi gero, Geltokia eurekin konpartituko diagu. Baina alare, gurea beti izango duk plaza nagusia. Eta horiena, txikipark. Baina, zein leku ederra. Hala. Ekora Lautada. Badago lekua Hemen korrika txibiton, egiteko. hemen jargen izake, txirrizka handi bat, goizibe garekin. Jaizteko. Saskibaloian aritzeko ere bai, Baita, bai. Saskibaloian. Zora. Kategorizko lekoa, benetan. Aizue! Hau injustua da. Guretzat metro bakarra utzin zuen. Begira, bat. Eta zuentzat, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta 10. Aitortu beharra dago beraientzat nahiko leku klaustrofobikoa utzi dugula, Hori ia. Entzun zuen nire txiribiton, avanti, avanti. Apa, Txiribiton, eman egura, Hortz, Bueno, hau beste xurra da, Ben arnazar dezakegu. Hala ere, oraindik ere guk leku txukuna dugu, Zabala, nahikoa, Nahikoa, baina erromeria nahi du honean, esateateko supermirrien urteak direla eta erromeria egiteko esaitu kemendanak abitzen, Bai, oraindik luzera nahikoa da. Hemen Saskibaloian ere Baskoniakoek ere egin dezakite hemen bere saioa. Fans asko zauzkeat, Fans asko eta danak edortzen balin badira, ase gertatzen da, Ezin dutzeko itugu batzuk amor. Amarrategiz, hemen desproporzio izugarria dago, Ez dago eskubiderik. Bat, eta bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, 11, eta 15. Fastidiarse! Hori da. Gure potoloa oso potoloa da, eta bizitzeko lasai, gune zabalak behar. Eta gure potolo fotokopiatua, ez da en edad de crecer, ez da, eta leku handia behar du esplaiatzeko. Hala, equipo, venga, avanti popolo, venga, aurea, venga, eman, oche, perfecto, paso no, hau, askatasuna, hola, bai, hau bizitzea, hela, Baina, konfirme, Haiteko abatxao, baina... Hau ez du lengokoa? Badago lekua. Abatxago, baina gutxi ordea. Nik uste. Hemen, zer egin diteke, justo komun bat jartzeko, eta zer gehiago, eskupolotan ere izin dago.
Venga, Txiton. Eman. Eman, heldu ja! Hoi, Txiton. Piztia. Orioni! Gehiago! Aizotakitan! Zeira telekoa daukagune! Koperaz! Hemen karrerak egizakego! Eta iubio bat jarri dago! Koperaz! Hau bai, eta hau bai! Bai! Memelokeria galanta egin diegu. Eta irerroa duk, Txiribiton. Piruleta txistrin baten truke saldu gaituk! Saltzaile! Guazen! Ata, eta orain segia! Usurpadoreak! Estamos escudiendo! Kanpora fotokopia imperialistak. Eta goraintziak amona martxaloni! Listo! Berreskuratu dugu gure leku zerutierra. Horixe, eta orain ospatzeko, geuk ere abesti zerutiarra egingo diegu. Adibidez, Josu txoni bezalaxe, hau txiki. Ni pentsar. Tururu. Ni enai somorroa! Nien eixo morroa, bakarrik ditut bi begi, xeato sona laguna, etxaitez joan iezi. Jolestu nahi batuzu, nirri beti dago presto, zenbat eta gehiago, orduan eta hobeto. Gustokoa dut dantza eta gozoa jatea, niretzat hoberenak saltza eta merengea. Kirola egiten dut, aspertuta nagoenean, surfean ibiltzen naiz, gure etxeko baineran. Odei beltzak xeruan, hasten badira tantoka, kaleko putzuetan, ibiltzen naiz nixaltoka. Dorremi kantatzeko, edo soinua jotzeko, urretxindorrik ez da, inon irriren pareko.
zara zu? Ta zu? Ni Dimitri Sostakovich, musikaria handia, ta kompozitore ikaragarria. Ta zu zerria. Zerria ez, postaria. Postari zerria. Naiz, na. Ah, postaria, Bakit. Postaria bazara. Majete. Posta banatu? A ver. La, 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 la. Artista. Bai? San Prudentzio 29. Hemen da? Dimitri Sostakovich. Ani naiz? Hoize Niretzako zuzea da. Zuk eman diazu? Nik eman dizu dela, niretzako da, orduan nirea da. A ver, gazte. Honen nola funtzionatzen duen esplikako izu. Ni postaria. Ai. Zu nahi karta eman. Ni karta banatu. Zuk ematen badiazu. Nirea da, orduan. Baina gizon hau? Hau erotuin da. Karta berak eman dit. Bueno, niretzako da, orduan. Eta listo. Eskerrik asko. Aizu. Ta hau? Nola hau? Hau zer da? Hau xilofonoa da. Xilofonoa? Ta zer da, ba? Xilofonoa. Xilofonoa musika tresna bat. Ni musikaria handia naizela esan dizut. Ta zu postari hutsa. Proba. Proba. Beira, Esan ez dizuepa, postari hutsa. Txoin, beste probet. Hau ez autu ez. Hori berriz polka xume eta eskasa. Erresa. Aspertu diak. Aiba! Hori hobete xeago. Aizu, ta joko altzen nuke nire obra liraine ederra hundi ospetsu maravilloso. Seguro baietz. Baina irakurtzen baldakizu ba. A ver, hau zer da? Do. Ta hau? Do. Eta erdiko remi fa sol la si. Pues claro. Listo. Guazen ba! Suave. Non sartu dau. Arrisku bizian gaude Gasteiz. Larri, oso larri.
Aitona Pepitxon etorri da geltokira. Eta bere bataliatxoa kontatzen hasten denean, mundu guztia lokartzen du. Oi, amo. Socorro! Auxilio! Ui, ez ditut Aitona Pepitxonen historioak aguantatzen. Nino, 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 nino. Abixatuta zaudete, kontuz Aitona Pepitxonekin. Kontuz! Porru egitan nago, hau da unun bagoa. Ez dakit martxa hontan asko iraungo dudan. Hemen eseriko naiz, atxeden hartzeko. Hobeto. Ze gaztiak aspertuta, Tira, nahi alduzue Aitona Pepitxoren historio zoragarri bat entzun. Gaurko gaztiek ez daukazute ezertarako denborarik. Tira, txirri-mirri eta txiribitoni hotxegin beharko diete. Mozol horiek ikaragarri maite dituzte nire abenturak. Kontxo, Aitona, aspaldiko! Atención, Txiribiton, Pepitxon Plaston. Eseri lasai, eta elkarrekin arituko gara, kontu kontari. Aitona, tira, lasai, asko hitz egiten baduzu, nekatu egingo zara. Eta gainerakok, zure historia guztiak badakizkigu. Hori, hobi, aukeratu beste hiru voluntario txapasartzeko. Venga, eseri. Izan ere, geltoki ederrontan, voluntario asko kabitzen zarete. Geltokian bezak eder dago. Aitona! Nolatan zu hemen? Desgrazia, eskerrak hiru alpro jauek etorri direne, Aitana, kompainia ederra ingo izute, Joan kontatzeko, Itxau! Eseri behingoz. Vale. Orain, historio bikain bat gogoratuko dugu, denon artean. Tira. Kontatu batetik irura. Bat, bi eta hiru. Bazen behin. Orain dela urte asko. Matixona izeneko neska gazte hermosa bat. Barkatu baina Barack Obama izango da, bai? Txirri Junior aparatuan, bai, esan? Ospa geltokitik, Tarzan! Lastima, Aitona, entzun duzu? Safari batetara joan beharra daukat! Gero arte! Lastima. Kontatu segi, lautik zeira. Lau, bost eta sei. Tira, ari ginen bezala, orain dela urte asko. Matixona gazte hermosak, Pepitxon mutiko potentea ezagutu zuen.
txirri talentoso eta jakituna. Alo? Alde mendiko kolo! Ui, barkatu, ze pena. Baina, Aitona, nominatu egin naute. Nominación eta expulsión. Hala, kasatzea, Eta Tira, oraindik kuadrilla polita osatzen dugu kontari jarraitzeko, Tira, segi, 7tik 9. 7, 8 eta 9. Garai haietan gertatzen zen bezala, Matixora, etzen bat ere tontua eta super pepitxonekin ligatu nahi zuen, claro. Atención, supermirenación. Aló. Ejem. Bai, nor da? Arantxa, Uy, ze Arantxa? la que con el culo plancha. ¿Habrás visto? A fastidiarse, Arantxaren etxera noa plantxa egitera. Ai, Pepitxon, erreakzionatu inberdu izu, arriskatu. Bestela, entzule guztiak, joaten ari zaizkizu eta dimititzen ari dira. Tira, banoa, ez da asko gelditzen. Hala, kontatu, 10tik 12. 10, 11 eta 12. Pepitxon mutiko potenteak, ez betxa, begi honez ikusten zuen Matixola, ya lo creo. Pincho, senado. Pincho, mujerita corrada. Pincho. Mira, ahí va, nidia da. Cucurrucucucu. Kikiriki! Ui, faena, sentitzen dut, baina abetsukora joan behar daukat, oliar batekin partxizean jolastera. Agur makartur! En fin, txiribiton darrak bai direla txintxoak, Tira, hasi kontatzen 13tik 40. Bueno, ondo da. Baina, historio honen errepasoa egin beharko dugu bukaera argitu baino lehen, ez da? Tira, bazen behin, orain dela urte asko. Matixora izeniko neska gazte eder bat. Garai haietan izan zen Matixonak Pepitxon mutiko potentea ezagutu zuenean. Eta orduan biak maite mindu egin ziren. Eta zuek zer uste duzuen, kurruz kuskus egin zutela, bai ala ez. Adios! Bakarrik utzi naute. Ze frakasua. Orain ezingo dut nire superaventuraren amaiera zehaztu. Beste batean izan beharko. Jesus, hazi gauza gertatzen diren gaur egon. Ni gaztean nintzenean, beti nengoen desiatzen. Historio zoragarri ematen. Socorro, txirri! Auxilio, mirri! Atención, txiribiton!
Hemendik alde egin behar dugu Aitona Pepiton plasta hori etorri baino lehen. Arrazoia duzu, bestela hori kapaza da berriro ere bere historia zoragarri hori oso hori kontatzeko. Ni pensar. Txiribitón! Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Atsegin eta plazerrez, horrela ibili gara, zuekin irribarrez. Esastu lagun xarrak garela, denono bebearrez. Atsegin eta plazerrez, horrela ibili gara, zuekin irribarrez. Esastu lagun xarrak garela, denono bebearrez. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai.